Mikel Mujika, Telko taldeko txirrindularia gau bigarrena seguran Euskaldun txapelketan. Zorionak, ikusi digu lasterketa arraro xamar hasieran kaja kontrolatzen eta iesaldia provokatzen, eta erditik finalera Diego Uriarte juninda eta atzean ikusten nola dijoen gauzak, kontatu zuri ikuspuntutik lasterketan? Bai, egia esan hasieratik atake asko ondie eta lehenengo lierniko pason iesaldia handi bat eginda. Kaja, esan duzun bezala, taldeko bastante sartu ditu eta behar izikosten kontrolatzen. Gero eskapa hori erditik puskau da, ni atzeko grupon ditu naiz. Diegoa aurreko grupo hortan zikon da horri esin do, eta dana junto genen ja 2 minutu zeuzken. Eta gero ezin izan dugu rekorta, baina bueno, ezkenen hemen atake bat jode eta bigarren postua lortu da behintzat. Zoriona, Mikel, eskerrik asko. Zuri.